Olaizola eta Aretxabaleta gaur bertan hasi dira Bilbon finalerako entrenatzen. Aurretik masulanak egin dituzte. 40 gazteari direlako parte hartzen, gaurtik ostirala bitartean, Bizkaia pilotalekuak antolatutako lehen kampusean. Urdurik bai jarri naiz, ze nire txatuz handia da, eta impacto bat da, eta joe. Justo sartzen naiz hemen eta ikusi dut guztia direla mutiak, orduan pixka bat urduri egon naiz. Laburretik beran artean asko hitzei dute, baina gero gurekin pixka lotxatu eta moztu egiten diaz, baina gehien babintza tak hori buruztu ditu dira, gero ni batzutan galtu dute, txapela irabazten da ze sentitzenan, gauza hoike bai, dena dati pixkat ez. Ni egin dela ez asko gure mon abian, oseak ez guztu goten da, bai, eure bezala, bai tako kipintzen da, hemen jolazten be, beste erabat abitzuzu, norberantzat pozgarrixe hori. Kampusean parte hartzen ari diren pilotari bizkaitar gazteek ez dute erraza ahaztuko gaurkoa, masuetan handienak izan dituztelako gaur ondoan. Olaizola gustatzen zait pila bat, eta ezagutu nahi izan dut beti, eta ezagutza jarri naiz pozik.